Arratsaldeon guzti hori, hemen gaude iratzar kafe berri batean, ba, gaurkotasuna duten gaiak lantzeko espazio honetan, eta gaurko honetan, trantsizio ekosozialari buruz aritzeko, ba, elkartu gara Eli Pagola energia berriztagarrietan lizentziaduna eta Gelditu Makinak saioko aurkezlea, eta bueno, ni hitz egiteko... Zu ere aurkeztuko zaitut, Jokin Bergara soziologian doktorea, eta bueno, behin trantsizio ekosoziala hitz egingo dugunez, ba, Adaxka Lehorrak liburuaren egilea ere, zer horri zerela aipatzea. Bai, eta agian azteko, blokeagu azteko pentsatu dugu ekofasismoaren inguruko galdera batekin aztea. Badakigu fasismoa denok ezagutzen dugun kontzeptu bat da, ez? Eta, bueno, geroz eta oihartzun gehiago ari dena hartzen agian nazio artean, baina badago kontzeptu bat, pixkat trantsizio ekosozialarekin lotzen dena, eta dela ekofasismoa, ez? Eta, bueno, galetzen dizut, nola ikusten duzun gai hori, ze arrisku dauden? Nik lehenengo eta behin eta idea bat ekartzeagatik nahiko nuke bereizi ekofasismoa eta eskuin muturra, ez? Azken aldean badirudi oso zaila dela bat eta bestea bereiztea, baina bai argitzea ekofasismoak izatez ez duela klima larrialdia bera ukatzen eta aldi berean hori barner biltzen duela, ez? Sinisten duela badagoela klima larrialdi bat eta baliabideen materialak gutxitzen duazela eta egiten duena hori hartu, ba, baliabide horiek populo zati txiki bati bakarrik esleitu alizateko, ez? Eta hor, bueno, ba, badagoela ukazioarekin ez duela berariazko lotura bat. Orain, horrek ze lotura daukan gaur egungo eskuin muturrarekin, ze arrisku izan ditzazken, era berean, bueno, krisi ekologikoak zenbateraino indartu dezaken eskuin muturraren edo ekofasistaren diskurtsua, ba, bueno, hori ustete gai asko zabalagoa dela, hori aztertu beharko litzake, baina, bueno, bai, gustatuko litzaiakela hori ekarri izatea, ez? Eta, bueno, behin kontzeptuekin hasita ere ekozidioak aipatuko dituzke, badutelako lotura eta badelako arriskuak, ez? Aipatzen dituzun arrisku horiekin lotura duelako, bada, nazioarteko zigor auzitegian sartu nahi omen dira ekozidioak delitu bezala, eta no, eskeri da, geroz eta lurralde gehiagotan, herrialde gehiagotan, ekintzaile ekologistak erailtzen dituzte. Badago web horri bat, Global Witness izenekoa, eta hor aipatzen denez, Brasil, Kolombia, Filipinak, Mexiko eta Honduras dira, bueno, ekozidio gehien gertatzen diren lurraldeak, eta gure gandik aparte dauden arren, uste dut garrantzitsua dela lotzea gure eraginpean dauden enpresetan gertatzen direla, ez? Bueno, gure hori badan bigo xamarra, baina esaterako Zarak, bere sei hornitzaile nagusienak dira Amazoniako deforestazioarekin lotura duten aragi industriako enpresa nagusienen katekoak, ez? Eta horrek esan nahi du, bueno, ba, deforestazio hori egiten dutela aragi azkuntzarako eta larru azkuntzarako, hortik Zarara iristen da, eta bueno, ba, Zaraia Honduras baino askoz ere etxekoagoa egiten zaigula, ez? Eta bueno, la, aragi eta larru industria horrek ere lotura zuzena daukan ekozidoarekin, eta guk zenbateraino izan gaitezken horren konplize, ez dakit nola ikusten duzun hori edo. Bai, gure kontsumo praktikekin edo, ez? Esaten duzu. Bai, nik agian lehenengo bueltatuz politikaren, eskuin muturraren gorakada eta ekofasismoaren ideiara, uste dut desberdina izango den alren gertatu daitekeela pixkat krisi ekologikoa areagotua ala eskerrean gertatzen ari den bezala, ba, nolabait posizio ekosozialak erdigune hartzen ari direla, ba, zenbait eskerreko mugimendutan, alderditan, sindikatuetan, antzeko prozesu bat gerta daitekeela eskuinean, ez? Eta hor dago arriskoa, justu, lehen aipatzen zenuen bereizketa hori, ba, posizio ekofasista geroz eta erdigune gehiago hartu dezan, ez? Eta pixkat arriskuetan pentsatuz, nik uste badela oso seduzitzailea izan daiteken diskurtso bat badaukala batez ere klase ertaintxuriarentzat eta herri industrialentzat ere esaten duelako nolabait, bueno, zuek jarraitu
orain arte bezala bizitzen, guk bermatuko dizkizuegu baliabideak, eta beharrezkoa dena, ba, bizimodu hau nolabait aurrera joan dadin, ez? Pixkat George Bushek esan zuenean Amerikarren bizimodua ez da negoziagarria, ez? Hori da agian posizio ekofasistaren adibide gorenetako bat, ez? Ez da negoziagarria eta zuen erosotasun materiala bermatuko dizuegu behar baldin bada baliabide militarrak ere erabilita, ez? Eta nik uste dut hori dela honen arriskua. Ze, izan ere, krisi ekosoziala areagotu ala, ez? Gero eta baliabide gutxiago egongo direnean eskura, nolabait askundearen ideiaren izenean, ba, enpresak errentagarriak izatea nahi bada, eta nahi baldin bada, ba, baliabide apur horiekin oraindik negozioa egiten jarraitu, ba, hori da hartzea talka zuzenerako bidea, ez? Bai klase sozialen artean, baina baita herrialdeen artean ere, ez? Eta bueno, nik uste dut horren pedagogia egin behar dugula eta pixkat erosotasun material horren salvazioaren diskursua desmitifikatu beharra dagoela, ez? Eta uste duzu erreala izan daitekeela hemen gaur egunekoa itxutasun horren arriskua, alegia, bueno, ba, George Bushek esandakoak eta ekarritzazkezu, baina gaur egun euskal gizarte orokortu bat jarriko bagenu, izan ditzazke ekofasista izateko zantzuak? Ez dakit, nik uste, ba, bueno, badaudela arrisku zantzu batzuk, ez? Bueno, azteko, ba hori, energia krisia areagotzen denean, eta bizi baldin badugu desindustrializazio prozesu traumatiko bat, ez dakit gu oraindik nola gertatuko den, baina nolabait egokitzapen hori, ez? Planetaren baliabidetara egokitzapen hori modu gogor batean gertatzen bada, ba, esan dezakegu tentsio sozialak areagotuko direla eta horrelako diskurtsoak presente egon daitezkeela, baita Euskal Herrian ere, naiz eta gure herrian badauden elementu batzuk, bastakit memoria antifasista bat, ez? Nolabait Espainiako eskuinarekiko etxaitasun historiko bat eta bar, ba, zailtzen dutenak hori gerta dadin, baina bueno, nik ez nuke deskartatuko, ez? Nik horri gehitzea batik eta galdera pixka zorroina indizu dalako, da ideologitatik aparte ere datutara etorrita eta orain dela hilabete pare bateko kontua da, Euskal Energiaren erakundeak datuak publikatzen ditu, urteroko energia kontsumari dagozkionak, eta 2022koak alde horretatik irakurriz gero, oso adierazgarriak dira, autohornikuntza batetik, eta hainbesteko kanpaina egin den hori gutxitu egin delako, lehen eretzen oso handia, uneko amarreko autohornikuntza balin bat zegoen 2021ean, 2022an uneko 9ra jetxi zen, eta bestetik, beroketa globala eragiten duten gas emisioak igo egin dira, ba, bueno, batez ere, energia fosilaren erabilera igo delako, ez? Eta hor, ustet, agian ideologiatik aparte ere, badagola norabide bat hartuta daukan euskal gizarteak, eta alde horretatik hori galtzeko beldurrez badituela arrisku batzuk. Ekofasista itzaundia izan daiteke, baina bueno, bere privilegioei uko egiteko zailtasunak edo itura falta ez zote duen izango. Bai, bai, hori, bueno, ez bakarrik euskal gizartearen kasuan, nik uste agian, hau, arazo global bat denez, bai, kokatu behar garela agian, munduan da mendebaldearen blokean, edo, bueno, Europar mendebaldearen herritar bezala identifikatu beharko ginatekela, eta jakin, ba, garela, 90 aberatsarenaren barruan sartzen garen horiek, eta emisioen erdia baino gehiago egiten dugun bloke horren parte, naiz eta badakidan, eta egia den, gure artean ere ezberdintasun haundiak daudela, ez? Eta mendebaldeko gobernu asko ari dira onartzen planak, petrolio putzu berriak eta gaz putzu berriak ustiatzeko, naiz eta jakin badakiten horrek eragingo duela 1,5 graduren muga hori pasatzea, eta ondorioak larriagoak izatea munduko lurralde batzuetan, ez? Gehienak hegoalde globalean. Nik uste ere hori adibidez ekofasismo forma bat ere izan daitekela,
ze hartzen dira erabakiak, ba, gure biztanleriaren ongizaterako, ba, besteak kondenatu behar baditugu ere, ba, miseria larriagoetara, ezta.